Hemendik aurrera, ikastaroan bloke berri bat edukiko duzu eta bloke horren bidez, jakin ahal izango duzue, alde batetik zer egin duzuen, eta beste alde batetik zer geratzen zaizuen egiteko, eta bistadizo bakarrean egiteko moduan edukiko duzue. Bloke berri hauxe da, bertan informazio oinarrizko bat emango digu, adibidez 380 jarduera dituela ikastaroak, eta horietatik zenbat egin dituzun, baino informazio zehatzagoa nahi baduzu, klikatu zehaztapen gehiago, eta hemen agertuko zaizkizu ikastaroan egin beharreko guztiak. Nola jakin zertan naizean? Bueno, joan egiten naizaren unitatera, edo interesatzen zaizun unitatera, kasu honetan 8. Eta ikusi alde batetik egina duzun ala ez, hemen azalduko zaizu badia ala ez, eta ondoan egina balego agertuko litzake data. Orduan, hor dazkazu, 8. unitatean egin beharreko guztiak. Gero 9. unitatea dator, 10. 11. Horrela jakin ahal izango duzue unitate bakoitzean zer egin duzuen eta zer geratzen zaizuen egiteko. Bale? Uste du nahiko praktikoa dela, bide batez. Gainera, interesatzen bazaizu, momentu hortan falta zaizuna egitea, orduan, zerrenda hortatik bertatik, sartu zaitezke zuzenean, ariketara. Ados? Bida? Orduan, uste du nahiko gauza praktikoa dela, bale? Erresa erabiltzeko eta informazio nahiko zorrotza eta zuzen emango dizuna, bale? Bueno, aio, honegin?